urrutixeago, egin nahi dugu, Ukrainaraino joan nahi dugu, izan ere Ukraina azkenengo pare bat urtean behintzat aktualiadeko gaia izan da. Urte luzez, barne gatazka handiak egon izan dira Ukrainan, jakina den bezala Errusia zaleen eta Europa zaleen artean, horregatik beragatik ere, orain 2 urte presidente aldaketak eta hauteskundeak ere izan ziren, arrezkero Krimea ere orain Errusiako parte da eta ez Ukrainako parte, eta Errusia ekialdean ere badira herri errepublikak ere, Ukrainako ekialdean badira herri errepublikak ere, Errusiara begira bizi direnak, txampona ere aldatu dutenak, erruloaren pean bizi direnak, bertako janari ere Errusiari datorkieneak, eta ez hainbeste Ukrainatik, bizimodua aldatzen ari da Ukrainan pixkanaka, eta kanpora begira ere, horri batu behartzaio geoestrategikoki Ukrainak duen garrantzia, batzuk naiz beste nahi dute egonkortasun bat bermatu, interesak dituztelako, agian Europak, Gaza bertatik datorkiolako, Errusiaren bidez, gasodiak bertatik pasatzen direlako, eta Errusiak ere beste hainbat interes dauzkalako, egonkortasuna, bere mugekiko parean dagoen herrialde baten egonkortasuna bermatu nahi duelako, beti ere bere interesen arabera jakina den bezala. 3 lagunekin, hemen gaur Ukrainari beraz edo buruz aritzeko, Adrian Zelaia, Kaizenterreko presidente, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Asier Blas, nazioarteko adietan aditua, kaixo Asier. Eta Aitor Ruiz de Angulo, zuk Ukrainako egoera politikoa ezagutzen duzu, batipat, emaztea bera Ukrainarra daukazulako eta haren familiare bertan bizilako. Arratsaldeon. Aitor, zeurekin asteatik, Aitor, pixkat argazki bat, atera nahi genuke Ukrainari, gaur egungo egoera zein den jakin nahi genuke bertan, nola bizi diren Ukrainarrak zeintzuk ze egoeratan dauden bertakoak? Egoera 2 urtetik honea, gero egunero okerrera dijoa, poliki, batez ere herriarentzako ekonomikoki, gero eta aitoago dago herria. Jendea, gero eta elikagaiak eta lortzeko okerrago daude, medikuntza aldetikan, gero eta diru gutxi daukate gobernua orduan tratamendu normalak egiteko dirurik ez dago, eta, gero eta, politikoki ez dute irten biderik ikusten ez da ere. Suetena emana dago, teorian, orain urteetetik, 2015-ko otsailaren 15-etik gaintzuzen ere, baina suetena ez da askorik errespetatzen, ez behintzat Ukrainako zenbait lekutan. Ez, batez ere, ekialdean hor egunero hildakoak daude, familiakin hitz egiten dugu eta egunero hildakoak hor daude. Nongo daukazuzuk familia, ze lekutakoa? Hiriburuan bertan bizitia dena. Kieven. Zein aurritarainokoa da, gero beraien arteko bizimoduan, zein aurritarainoko liskarrak daude, Europa zaleen eta Errusia zaleen artean. Horre gatazka bat badago, baina egunerokan ez da hainbeste antzematen, esan nahi dut, herritar normalen artean, ala beraien artean ere erabazatitutako komunitateak dira. Herritarren artean ez da asko nabaritzen. Azkenean, nahiko dute beraien arazokin eta horrela ez. Pero, gero kanpo aldera begira, adibidez, leheno ez eukaten bate problemik Ukrainarrak eta Rusian artean, eta gaur egun ezin dira ikusi. Ukrainiarren artean, beraien artean ez dago problemik, pero, bai egia da ekialdean, Rusian alde daude eta kontrako aldean, alderantziz. Hori da, Ukrainaren argaztia, zain dute Rusia zaleak ekialdean daude Donetsk eta Lugansken eta Krimean jakina, eta beste guztiak Europa zaleak izan litezke? Nagusiki izan nahi du? Bai, nagusiki bai. Pero, hiriburuan, erdi bana egongo dia gutxo bera, ez dakit. Hor, zen, Donbass aldetik, Luganska aldetik, ies egin duten asko, adibidez, ointxe bertan hiriburuan daude. Han daude. Ara jute maldin basea, matrikulak ikustituzu eta Donbasseko matrikula pila daude kotxekin. Jende asko hiriburua junda bizitzea baita. Ez dira Rusia jun, baina hiriburua etorri dira. Asier, zu bertan egona zara? Bai, udara honetan berriro egonaiz, eta egonaiz ere Donbassen, Kiefek kontrolatzen duen Donbassen, Kharkiven eta Kieven. Pixka bat osatze aldera, esan nukena da, Errusiar zale etiketa hori ez dakit oso egokia den, baina demagun Errusiar zale diezaik egula, egongo lirateke ekialdean eta dana hegoalde guztia, eta iristen dana Odesara arte. Garai batean, Novorossia bezala ezagutu zena, zarren garaien, imperio garaien. Kiev berez erdibituagoa dago, egia da gehiengoa Ukrainar zaleagoa izan litzateken, Europar zaleagoa edo, mendebaldar zaleagoa, eta hori diogunean mendebaldar zalea, azkenean,
behaien bizitza estiloak eta portaerak eta oso berdintsuak dira. Desberdintasuna nun dago benetan, segurenik nola ulertzen duten Ukraina. Ze izan beharko luke Ukraina nazio bezala. Zentzu horretan, segun ze aldetan zauden, alde batean edo bestean, alde batean baldin bat zaude eta alde horretan, kasu honetan, Ukrainako gehiengoan, ikuskera nazionalista etniko ukrainarrak momentu honetan gidatzen du politika, beraz, errusiarzale direnak, nolabait ere izkultuan daude. Beraien iritziak zituzte plazaratzen, adibidez, unibertsitateetan jende asko kaleratu izan da, bere iritzi emategatik momentu honetan Ukrainan. Eta ere jazartu izan zaitezke, erailketak egon dira alde horretatik. Eta gauza bera, jute baldin Donbass aldera. Donbass ez duena kontrolatzen Kiev, parte horretan, noski, baldin bazea Ukrainar nazionalista etniko zalea, kasu horretan, zure posizioak edo mantentzen dituzu izkutuan, oso gutxi, gelditzen dira horrelakoak bertan, edo ies egiten duzu, Kievera, edo dena delakora. Orduan, berez, erdibitua dago Ukraina osoa, baina gero lurraldez lurralde joango bagina, eskualdez eskualde, gauzak desberdin dira. Toki batzuetan gehiengoak direnak, beste toki batzuetan gutxiengoa dira. Oso erdibitutako gizartea da Ukrainarra. Zu etniari buruz zara izketa, baina teorian ez dira etnia berekoa batzuk zein besteak? Bai, baina da nazionalismo etnikoa nola ulertzen dezun izatea Ukrainarra. Eta badago ikuskera bat, batez ere mendebaldean da hasi zena eta gero zabaldu zena Ukrainako beste leku batzuetara, pentsatutena Ukrainar nazioa ez daukala inolako, harreman gutxi daukala Errusiarekin, eta behiratu behar diotela gehiago mendebalderi. Hori historikoki gertatzen da Lviv eta eskualde guzti horiek izan ziren garai batetan Imperio Austro-Hungariarrekoak, gerora Poloniakoak edo Hungariakoak izan ziren, eta orduan bereik esatute beren tradizioa txertatuta dagoela gehiago mendebaldearekin. Aldiz, Ukraina zentrala eta hegoalde eta ekialdea historikoki Errusiarekin izan dituzte lotura gehiago, eta alde horretatik errusiarzalen ikuskera zen izango litzateke, gu beste nazioa gea, baina neba arreba gera errusiarrekin, eta badago nolabaiteko ekialdeko eslaviarren nazio konpartitu bat edo herritartasun konpartitu bat. Eta bi ikuskera horiek egon dira borrokan Sobietar Batasuna erori zanetik. Eta horien arteko oreka bat lortu izan du momentu batzutan Ukrainak, eta momentu honetan oreka hori hautsita dago. Eta hautsita dagoenez, gerra daukagu ekialdean, baina barnean ere badago gatazka bat, eta gatazko hori ez da azaleratzen ez duzen ere gerra dagoelako tartean, eta gainez batzuk boterea baldin badute, beste jatzarri egiten dituzte, eta hori leku baten zein bestean gertatzen da. Oiek, barneko gatazkak, beste aldagai bat jarri nahi zuen beharro, jarri nahiko du Adrianek, eta da, kanpotik nola eragiten zaion barne gatazka horri, ez? Kanpotik daudenen eta aliatutzat batzuk zein beste bila ditzaketen, beste herrialde batzuen interesen arabera nola aldatzen den barruko gatazka ere. Bai, zuek komentatu duzunea, ziurazki kokatu leike igual Europa ekialdean oro har gertatu danaren barnez. Hau da, nik uste dut Sobiet Batasuna jausten danian. Europako ekialdeko herrialde gehienetan sortzen da Europar zaletasun berpiztu bat, nolabait, ez? Oso logikoa dana, ez? Kontestu horretan. Europa da demokrazia, Europa da progreso ekonomiko, eta herri guzti horietan nolabait Errusiatik aldentzeko eta Europako mendebaldera gehiago hurbiltzeko joera hori sortzen da. Joera hori oso nabari izan zen, oin 10 urte, eta nik uste dut hasi dela aldatzen oso modu nabarian krisi ekonomikoa lertu zanetik. Eta hori ikusten dugu joera diferenteak ekialdeko herrialde horietan, zalantzetan jartzen, zein punturaino hurbildu behar gara mendebaldera, zein punturaino ez, eta barrez. Hori nik uste dut lotu leike neurri batean Ukrainian gertatu denarekin. Hau da, alde batetik, joera bat muturrera eroan dana. Europara hurbiltzeko, igual modu gehieki forzatu da joera hori, alde batetik, eta egoera kontraesan nabaria sortu dira herrialde batzutan edo eta bestetan. Ukrainian, konkretuki, azken momentuan, oin bi urte gertatu zen ziurazki, hor mendebalde eta Errusiaren arteko gatazka, nolabiteko lehen ezegoen oreka batera heldu zen. Hau da, Batasuna jausten danian, hitzartzen da nolabait OTAN ez dela ekialdera nolabait desplazatuko, hori ez da betetzen, eta alderantziz azten da gero eta egiago desplazatzen, Europar Batasuna bai horrekin batera, orduan lehen zeudene orekak azten dira apurtzen, baina aldi berean, denpora pasagoa gala, Europaren proiektua apur bat nolabait lehuntzen edo
okertuz doia, krisialde ekonomikoaren aldetik, eta besteik bai Rusia eta Txina euren posizioa indartzen. Gero eta bai politikoki, militarki eta bar. Ordan momentu baten estrategia bi horiek klak egin dabe. Eta igual Ukraina esan da kasurik nabarian, klak horretan. Hau da, ordura arte Ukrainian bazegoen nolabiteko oreka bat, ekialde eta mendebalderan artean, gura gozu holan ditu Errusiar sale eta Europa salen artean, txandaka ibiltzen ziren gobernuan bebai, baina momentu baten erabaki geoestrategiko baten ondorioz, hori argita garbi esan da, estatu batuetan estatu kolpe bat ematen. Antolatzen da estatu kolpe bat, aitzaki batzuk bilatuta beste batzuk, baina nolabait ordura arte zegoen oreka hori apurtzeko. Rusia perzibitzen da hori mehatzu zuzen bat, mehatzu estrategiko eta militar baten moduan, eta Rusia reakzionatzen da orduan Krimearen mugimenduarekin, eta orduan ja apurtzen da ordura arteko oreka hori. Ukraina, prinsipioz, aurrekusten ari izan behar zala, ekialde eta mandebaldeko zubi bat edo. Koltsoi bat edo, zubi bat, eta hori apurtzeko momentuan ja sortu dugu bloke bien arteko gatazka zuzen bat Ukraina bertan kokatu. Zuek adosta dute, estatu kolpea kanpotik antolatutako zerbait izan zela, Janukovitzen aurka? Barne faktore daude eta kanpo faktore daude, baina dudarik gabe estatu kolpe bat izan zen. Ukrainako konstituzioari begiratzea besterik ez dago, edo presidenteak esan dakoari. Presidenteak jarri du elegite bat, hementxe, Ukrainako agentzia ofizial batek, esplikatzen du, nola presidenteak jarri du elegite batez, eskatu dio, auzitegi konstituzionalari, onartzea, Janukovitzen kargu gabetzea, inkonstituzionala izan zela. Horretarako ez da presidenta izan behar, irakurtzea baino ez dago konstituzioa, estatu kolpe bat izan zen, goitik bera, dudarik gabe. Eta are gehiago, Obamak, orain dela 5-6 hilabete, elkarrizketa batetan CNN-en, aitortu egin zuen, beraiek egin zutela artekaritza lana. Hori gertazedin. Hori gertazedin. Oso kuriosoa da, ze, otsailaren 20an, egon zen akordio bat, Europar Batasuna tartean zegoela, Alemaniako, Poloniako, eta Frantziako atzerrik ministroek egin zuten akordio bat Ukrainarekin, Janukovitzekin eta oposizioarekin osazedin kontzentrazio gobernu bat eta 9 hilabetetan hauteskundeak ospazite zen. Eta alde horretatik zer nahi zan? Nahi zan pixka bat egoera baretu eta gobernu aldaketa egongo balitz, kasu horretan izan zedila era demokratiko eta baketsuan. 24 ordutan hori pikutara doa, eta estatu kolpea gertatzen da. Estatu kolpea gertatzen da batez ere eskuin muturrekoek hartzen dutelako indarrez parlamentua. Janukovic, akordio horretan, Janukovic esaten zaio, erretiratu behar duzu polizia Maidanetik. Maidanetik erretiratzen du polizia, eskuin muturrak ikusten du aukera, abagune hori aprobetxatu egiten du, eta sartu egiten da parlamentuan. Karo, guzti honetan, onartzen duena Obamak elkarrizketa horretan, YouTubeen dagona, eta argi eta garbi esaten du, onartzen duena da, beraik egin zutela, artekaritza lana, gobernu aldaketa gertazedin. Zenen kontra? Europar Batasunaren kontra, parte batean. Europar Batasunak lortu zuen aurretik akordio bat, eta akordio hori 24 ordutan eztanda egin zuen. Alde horretatik egia da, historikoki Ukraina pentsatu izan behar zuela zubia bien artean. Eta praktikan izan da. Gertatzen da, Ukrainak bere arazo propioa dauzkala. Zeuzkan, eta oraindik eta gehiago areagotu dira. Hau da, ustelkeria, pobrezia, distantzia aberatsa eta pobren artean ikaragarri handia. Eta guzti horrek zer egin du historikoki azkeneko hamarkadetan Ukrainan? Eman oinarri sozial bat edozein gatazka sozial benetan tamaina handia hartu zezan. Kasu horretan norbaitek aprobetxatzen baldin badu kasu honetan bezala estatu kolpe bat emateko, segunetan nork egiten duen gauzatu daiteke edo ez. Norbaitek imaginatzen du Ukrainako estatu kolpea Europar Batasunaren eta Amerikako estatu batuen onarpena gabe eman zitekeenik, hau da, estatu kolpea eman, gogoratu, estatu kolpea gertatu baina hilabete baldenago, elkarrizketa bat filtratu zen Amerikako estatu batuetako ministro ordea izango litzateken zeozeren antzekoa, Victoria Nuland, eta bere enbaixadorearen artean Kieven. Eta horretan esaten zuen Victoria Nulandek. Nik badaukat hautagaia gobernua presiditzeko, lehen ministro izatzeko. Nor? Jatxeniuk. Estatu kolpea gertatu eta zein da lehen ministro. Jatxeniuk. Dena idatzita dago. Eta dena dago frogatuta gaur egun gainez. Momentu hortan gertatu zianak, ere egontzan desenkadenante bat estatu kolpe horretarako. Eta izan zian hildakoak Maidanen. Gaur egun, hau da, Ukrainako gobernuaren dokumentu bat, zein
daude persegituak, jazartuak, elekita horiengatik ez bobo da. Hau da, Ukrainako alderdi nazional-sozialista garai batetan tratatu zuten izenez Bobodara da askatasuna. Hau da, eskuin muturreko alderdi bat. Ez dut esaten ez Boboda izan zanik, baina garbi dago, eta gaur egun inor gutxi jartzen dudan, ez zekala ze ikusirik frankotiratzailena Janukovitchekin, ez Putinekin, ez Rusiarekin, ez, oposizioarekin. Onartu du, nolabait ere estatuak, honen bidez, lehengo astean, elkarrizketa bat egin zioten dokumental batean, dokumental Maidan zale batean, Maidanen parte hartu zuen bati, eta argi eta garbi esaten du, berak eraitzituela ez dakizen polizia. Baina kontu, Janukovic ez da berriz ere presidente izango? Ez, noski, hori garbi dago. Baina guzti hori da pixkat ikus dezagun, nola izan zen estatu kolpea. Hori ere inglesez dago, bide batez, eta interneten topatu dezakezute. Lulanek berak onartu zuen espresoki, estatu batuak, $5.000 milioi gastatu zituela, aurreko gobernua botatzeko. Espresoki, telefonoz gainera. Eta Aitor, Kieven adibidez, zure familia artean, hau nola bizi dute, kanpotik egiten diren esku hartze hauek guztiak, Ukrainiako politika gintzen, eta barruko egonkortasunan nola bizi da? Azkenean, Ukraina erdian dago, alde batetik estatu batuak eta Europa tiraka, beste aldetikan Rusia tiraka, auzoka tira ematen du. Eta azkenean erdian herria dago, eta ezin dute deus erabaki. Batek laguntza ematen dio, eta hori, bueltatu ematezu. Beste aldetikan besteak laguntza ematen eta, ezin dute deus egin. Beraien erabakiak, kanpotikan erabakitzen dituzte. Ez dira libre deus erabakitzeko. Eta horren kontzientzia nabarmena da Ukraina barruan. Bueno, oso gauza nabaria da, adibidez, gobernua osatzeko orduan, lege bat onartu zala, erabakiz, atzerritarrak izendatu daitezkela goi mailako kargu politikoentzat, eta 3 ministro atzerritarrak dire, bata estatu batuetakoak, beste bat Lituaniakoa, beste bat Georgiakoa, eta Georgiako lehengo presidentia, Saakashvili, orain izendatuta dago, bertako erregio bateko gobernadore moduan. Hori, estatu normal baten gauza zinezkoa da, baina horrek adierazten dugu zein punturaino estatu hori dago hankaz gora, nahi badozu. Hortik jarraitu pixkanat, garbi dagona da, momentuntan, Ukraina leheno akaso etzan izango herrialde oso soberanoa. Baina orain ondorioetakoa da, iaia soberania guztia galdu duela. Mendebaldea dago mendebaldearen esanetara, eta Donbas dago Errusiaren esanetara. Eta hori da, nire ikuspegitik bintzat, gertakioken gauzarik tristena herrialde bati, estatu bati, soberania guztia galtzea, eta besteen esanetara egotea. Oso esanguratxo zen ere Maidanen. Ikusi genuen Maidanen nola pasatzen zian hortikan politikariak, Europako politikariak, Amerikako estatu batuetako politikariak, eta ematen zuen sensazioetan, hemen hau ez da oso soberanoa, kanpokoek erabakiko dute hemen gertatzen ari dena. Alde horretatik, eta beratzen dugu etorkizunari, hau nola konpon daiteken, dudarik gabe lehenengo pausua konpontzeko da Ukrainarren artean ados jartzea. Baina arazoetako eta kaso ez dugun asko komentatu da, oligarkeak daudela tartean. Eta herrialde oso pobrea da, ustelkeria handia dago, eta oligarkek askotan dauzkaten interesak herriaren justu kontrakoak izaten dira. Eta jendea erosi ezakete, hauteskundeak etortzen direnean, jendea erosi, botoak erosi. Orduan, egoera, benetan, momentu enten tamalgarria da. Hora, nik esan guruki, segurazki irtenbidea estatu batuetan bertan dagoela. Esan gurut, Europako herrialdeak Frantzia eta Alemania bat ez be, Minskeko akordioak dela eta mugitu dira. Konturatu ziren, egindakoa esala egin beharran kasartze estrategik ikargarri bezan zale, eta mugitu dira alden neurrean egoera estabilizatzeko, eta problema da, oligarkia hori horti mugitzeko edo nolabait beste bide batean jartzeko estatu batuen erabakia falta da. Kanpoko estatuen interesei buruz ari gara, baina interes zehatzak eta konkretuak zeintzu diren esaterik badaukagu? Zein da Europar Batasunaren interes konkretua eta zehatza Ukrainan esku hartze bat egiteko, eta zein da adibidez Errusiaren interes zehatza eta konkretua? Bueno, Europar Batasunen kasuan, nik uste asko hitz egin zala, interes ekonomikoaz, ez? Ukrainiana Europar Batasunean hurbiltzeko, eta baina nik uste hor gertatu izan zala batez be, izan zala estatu batuen erabaki bat, eta Europa konturatu barik sartu zala estatu batuen atzetik dinamika horretan. Eta estatu batuen atzetik, igual ez estatu batuen oroar, eta estatu batuen neokons fakzinoak, neokonserbatzaile horiek, orain dagoen gerra hotz horren kontestuan izan pauso estrategiko bat Rusiari aurka egiteko. Eta Rusiaren aurka urte guzti hauetan jarraitu dan estrategia
bueno, militar, politiko, nolabait Errusia inguratzeko, Ukraina Errusiaren kontra argi eta garbi kokatzeko helburuarekin. Nik uste Europan, Alemania, Frantzia eta segituan konturatu ziren gertatu salaren hanka sartzeaz, eta hasi dira hortik aurrera egoera berbideratzen. Errusiaren aldetik jakina, hor dagoz, betidaniko jarrera gure oso, inguruko herriak harreman batzuk edo beste batzuk ikitzeko, baina nik uste dut kasunetan nahiko jarrera defensiboa izan dela. Adibidez, ez dut uste Errusia momentu honetan inolako interesik dekonik Ukraina zatitzeko. Krimiarena argi eta garbi helburu militar bat izan zuen, hau da, Errusiak militarki ezin zuen onartu Krimea OTANen barne kokatzeko, ze hori suposatzen zuen, justo OTAN itzazu beltzak bertan kokatzea, eta Moskutik Gehiago, bere itxaso beltzan daukan base militarra Sebastopolen dagoenean. Hori da, orduan, hori definitu behar zuen, nik uste dut Krimiarena interpretatu behar dela estrategia edo mugimendu defensibo moduan, eta horrek ekialdean gertatzen den aurrean ikuste dut Errusiaren estrategia ez da horren beste Ukraina zatitzea, igual bertako estrategia bai, baina Errusiarena da gehiago Ukraina bat edo independiente, egonkor, eta baina nahi da bena Ukrainian ez eukitzea etzai bat. Ez eukitzea etzai bat horren hurbil, izango nukenek. Eta Europar Batasuna sartuko balitz Ukraina? Bueno, hori ikusi behar da, kontestua. Gauza, Europar Batasunan sartzea litzak izango urte batetik besterako kontua, eta hor arte, segun ze giro politikoa dagoen Ukraina. Europar Batasunean egotea, ala ez egotea, ez da igual horren importantea. Garrantzitsuena da, ze giro politikoa dagoen Ukrainen bertan. Otan, igual importantea izan lehike Europar Batasunean baino gehiago. Errusia dago dana da, nahiko lukena da, lehen goratze estrategia bat, hau da, lehen goratzera bueltatzea, eta lehen hotzan estatu nahiko neutrala, ala nola, militarki kontutan izan behar dugu, milatzen dara, eta malauetik kolaborazio ertxia daukala NATOrekin, Ukraina. Yanukovych, George Bushen zerbitzura okupatu zuen Irak, adibidez, eta Putinen iritzeren kontra. Eta Maidana gertatu, baina hilabete baldenago, Yanukovichek bere armada bidalizun Baltikoko herrialdetara ariketa militarrak egitea NATOrekin. Hau da, Putinen muturretan eta Putin oso haserrez egon. Hau da, horregatik diodanean, Errusiar zalerena ere, ulertu erdia oligarka hauek egiten dituzte orekak alde batean eta bestean, eta mugitzen di alde batean bestean, boterean egon. Eta ez da zuria ez beltza argi dago. Eta nahi dutena da batez, boterean egon, kontrolatu, eta balio baldin baita Errusiar zale bezala saltzea, saltzen naiz Errusiar zale bezala. Orain mugitu behar nahizela Mendebaldar zalera mugitzen naiz. Edo nola ere egia da, oreka hau hautsi zuena, Amerikako Estatu Batuak izan dela, hori garbi dago. Eta gainez esplikatzen du, Obamak bere elkarrizketan, eta dauzkagun datu guztiek garbi uzten dute. Nik uste jokoz kanpo gelditu zela hor Europar Batasuna. Ze interes dauzka Amerikako Estatu Batuak? Berzinskik idatzi zuen, Berzinski izan da Amerikako Estatu Batuetako presidente desberdinen aholkularia nazioarteko harremanetan. Eta idatzi zuen 1997an, okerrez palmeraz, 1997an argitaratu zuen liburu batean, eta bertan esplikatzen du Ukraina dala pieza bat ezinbestekoa beraientzat, zertarako kontrolatzeko Asia Zentrala, eta esaten du, Ukraina gabe, Errusia ez da potentzia regionala. Orduan, Adrianek esan duena, esan dute asko hitz egin zela ekonomiagatik, eta hemen gaza badu Ukrainak, magnesioa, uranio asko dauka, burdin ere bai, horiek kontu guztiak, edo nekazaritza gaietan ere, oso leku garrantzitsua da Europarentzat, horiek gauza, horiek guztiak alde batera... Bere garrantzia dute, baina ez dut uste pixu gehien dutenik. Noski, merkatu gisa ere, Ukraina merkatu handi bada. Eta garbi dago hori osten baldin badiozu Errusiari, galtzen ditu 55 milioi pertsona. Eta alde horretatik, ez da kasualidadea Barroso, ezan komisio burua, orduan, negoziatu zuenean Ukrainarekin, Ukrainak eskatu zion, haizu, sinatu dezaket akordio bat Errusiarekin eta zuekin, eta esan zion Barrosok, ez, gurekin sinatzen den bazu, Errusiarekin ez da zu sinatzen. Eta Errusiak esan zion, bai, sinatu Europar Batasunarekin eta gurekin. Hau da, zain nahi izan ere, parte batean isolatu, ez da, Errusia, merkatuen ikuspegitik. Hala ere, nik ez dut uste edonola ere Europar Batasuna prest zegoenik muturra hauetara iristeko. Eta honetara iristeko prest zegoena zen Amerikako Estatu Batuak. Ikuste baino ez dago, ze harreman ekonomiko dagoen Amerikako Estatu Batuak eta Errusiaren artean, eta Europar Batasuna eta Errusiaren artean. Zein dira kaltetuak? Errusia, Europar Batasuna, baina Amerikako Estatu Batuaren kuota okerrez oso txikia zen Errusiar merkatuan.
Askotan esplikatu izain dut, osea, hemen daukagun, Abadiñon daukagun enpresa bat, Gestampek olain dela 3 urte, 4 urte irikizun enpresa bat Kalugan, Errusian. Eta Volkswagenek beste bat irikizuen, fabrika bat. Hau da, guzti hau, pixka bat ere nahi duitzen zaina, bazegola hor ardatz bat Berlin, Mosku, Beijing, Pekin, eta hori hauste aldera jodu ere Ukrainako gatazkak. Bai, helburu ekonomiko egon da, orain guztien atzean, baina oso lotuta helburu geoestrategikoekin jakina. Hori, batez be, Europako herrialde aurreratuen epeluzeko estrategiak oso lotuta zeuden, zuk esan duzu moduan, Rusia eta Txinarekin. Eta enpresa ertain eta haundi gehienetan, merkatu berria bilatzen ziren Errusiara begira eta Txinara begira. Eta hori, hilara biziko kontua da estatu batuentzat. Eta orduan hori apurtzea, estrategia hori apurtzea funtsezko izan da Wall Streeten zaten nahi baduzu. Eta, bueno, hori gertatzen ari da. Eta horri lotua, libre komertzioko tratatu ere bai. Hau da, begiratu beharrean Asiara, orain begiratu beharko dizute Atlantikoz beste aldera. Hori ekonomikoki ez dokala esankarik ez bururik, baina estrategia hori kombinatua zen. Zoazarekin nahi da, bai. Aitor, eta barruti begiratut eta herritarrentza hor estatu molde bat edo eratzen nahi da, ari da, ezkanpotik hain esku hartzen aharmenak dituena, baina barruko jendearentzat zein da itxaropena? Itxaropena saiatu dira 2004an errevoluzionarjakin aldatu zuten gobernua, berdinak eta ziren, lehengoko berdinak. Orain aldatu dute gobernua eta azkenan denak berdinak dira. Sartzen dira, korrupzioakin, egiten dira oligarka nagusien laguna, bere sartzen dituzte hor, eta azkenan beti berdinak sartzen dira. Izen aldatu, kolore aldatu, nahi zutena, baina beti gauza berdinak pasatzen dira. Sartzen dira gobernua, poltsikoa bete, bere lagunen poltsikoa bete, eta listo. Berdin zaieno gelditzen herri azkenan. Eta iritzi hori erabat errotua dago jendearen artean? Bai. Ez dakate, ezin dute beraien kontra azkenean. Eta datuek garbi ikusten dute, Ukrainaren aberastasuna txikitzen di joan enean, hau da, barne produktu gordina txikitzen nahi da, eta Poroshenko presidenteak bere aberastasuna handitu egin du. Adibidez, Poroshenko, Ukrainean, bere dauka negozioa txokolatea, bonboiak eta Rosen marka, bere abizena izki batzuk, eta Errusian lau bost enpresa dauzka. Beraien kontra zaude eta manteltzitu zuan enpresak, eta kendu handikan enpresak, ez? Eta hori horrein jendeak auspegira botatzen dio baita, ez? Eta gainagoen dela gutxi ireki ditu pare bat Errusian, gauzak. Poroshenko izan zen Janukovitzen alderdiaren fundatzaileetako bat, eta Janukovitzen ministroa, benere izan zen ministroa naranjakoekin. Eta Timoshenko izan zen lehenengo ministro ordea aurreko kutsumarekin, denak egon dira nahastutak eta gobernatzen aldi berean momentu batean edo bestean. Hau da, oligarkek pisu handia dute, eta alde horretatik segurunik beraien interesa baino ez dute defendatzen. Agian pixka bat nik amaitzeko esango nukena da, Ukrainak daukan arazoetako bada irabazle eta galtzaile logika batean sartu dela beti errusiarzale eta Ukrainar edo mendebaldarzalen artean. Eta munduan dagoen herrialderik zentralizatuenetako bada. Pentsa dezagun, probintzietako aldun nagusia, gure aldun nagusia izango litzatekena, Kiefek izendatzen duela. Horrela izan da posible Odesan, Saakashvili izendatzea gobernadore. Karo, horrek zesan nahi du, demokraziaren ikuspegitik hain dago konzentratuta, boterea lortzen duena Kiefek lortzen duela boterea guztia. Eta horrelako gizartetan, normalean zientzia politikoetan erabiltzen dugu hitz badala demokrazia konsozionala edo botere partekatuko demokrazia teratu behar da. Hau da, ekiditu behar da galtzaileak egotea. Hau da, galtzaile baldin batzea Kiefen, igual Odesan irabazlezea, igual Kharkiven irabazlezea. Hau da, boterea sakabanatu behar da, kontzentratu beharren. Eta hori ez daude egiten ari, eta da arazoetako bat. Azken negozio arketa bukatzeko, Adrian. Bueno, nik uste dut ekialdeko herri askotan, 80etan gertatu zan kaos hori, egoera kaotika hori beste herrialde gehienek gainditu dabe, eta Ukrainiak ez. Ukrain jarraitu dau, egoera horretatik atera ezinean, eta hori da ziurazki barne egoeraren tamalgarri horren ondorioa. Aitor, bukatzeko, dena galduta egon ez da ze gertatu beharko luke Ukrainan, pixkat mezu ezkorra utzi diguzuta gaur. Ez dakite beraiek noa jakingo dugu guk ez, azkenean, ez dakit. Beraiek irabaki beharko zuten dena eta momentu honetan ezin dute. Beraien artean ados jartzen baldin badira, kanpokoen erruan gateko azkenean hor.
Ikusiko dugu ze gertatzen den Ukrainan, zalantzari gabe guztu egiten digun kontu bat delako, geure aldetik esku hartu ere, Europar garen neurrian esku hartu delako gatazka horretan, eta ziurrenik konponbidean ere erantzukizun pixkat eduki beharko genukelako. Aitor Ruiz de Angulo, eskerrik asko, onaino hurbiltzagatik, Asia Plus, beste bat arte, eta Adrian Zelaia, eskerrik asko zuri ere. Gugorain, musika pixkat entzun egin nuke, izan ere artista handi batek, gure artean oso ezagunaren artista batek, Doktor Deseok, nolabait ere diska berri dakarrelako. Ez diska bakarrik DVD-a ere bai, orain honetan iguali diferente una mirada distinta da, orkesten duten lana, beraz aletu azareten guztiok adi egon zaitezte, eta orain entzungo dugun abestia, hau, Francis taldeko abeslariak eta Aiora Renteriak eskainiko digutena Doktor Deseoren Abrázame kantua.